Araba Argoien errenlangileak gara eta Ilarratzen gaude gure kilometroa egiteko. Hartu dugu Gasteiz izenduen kilometroa eta Lautada irekitzen duena. Eta hemen gaude, korrika egiteko gogoekin. Azkenengo korrikan Gasteizen egon ginen eta polita da, baina ere aldarrikatu behar dugu herria, ez? Eta azkenean korrika da, herria osotik korrika egitea, edozein tokian, edozein ordutan. Gure ritmora, nire, zure, gure ritmora, gure ritmora.